etorri, etorri. Hartu lekuak. Apa bozkote. Oso ondo. Hortzen, bagoaz ba. Venga, guztiak txaloka. Hori. Etxetik aldi etxera, kalera saltzen naiz. Ez dago gozandik, gaztelena da gaur, bakarrik egongo naiz. Apa! Gauean nabil, gau zoria naiz ni. Gauean nabil, nahiko lasai. Gautxori, gautxori! Zuek ere gautxoriak altzarete egunean lo eta gauetan dantzan? Ez. Ez? Ba, oso ondo egin duzu gautxoriak ez izateko, eh? Eta, ze, kontatzen zuen, ez handiate ez dela zuen lehenengo aldia taula gainean, ze, entzegatu zuela, ja, ez dena toki baten, ala ez? Bai. Bai? Ikastolan, ikastolako entzera tokian? Bai. Joe, bai, lujoa da, ez da? Eta zelan jundi antzeguak, ondo? Bai. Bai, posik? Bai. Bueno, ah, vamos a dos, ¿está?